Zatoste, bat, bi, hiru, eta lau. Hala, badu eleketata, bergara, da. Eta, etuko jogu falta, bakorraren ufota kendu. Eta mamadu. Gardera reino dizu, mamadu. Zatozdera, mamadu. Lehenik eta behin ongiet hori arratzen gero. Apai, hasta león. Papalo, zizinalu zuen taldea. Bueno, gure taldea izan da danka. Eta zer esan edo danka. Danka porrot da, poliki. Poliki? Bai. Zuen izkuntzak, oroz izkuntzak. Oroz izkuntzak, poliki da, danka. Senegal naraza ere, teranga, Senegal, teranga. Entonces, nara